bera aurrezkuntzako graduan lizentziatua da, edo gradua du, eta hezkuntzan doktorea, segurtasun digital arloan, alorra hau da bere doktorautzako alorra. Bere esperientzia profesionalan, teknologia, kudeaketa, hezkuntza eta ikerketa uztartzen ditu, eta gaur egun informazioen eta komunikazioaren teknologiaren ikasgaia ematen du lehen hezkuntzako graduan, Kirol Fakultatean Gasteizen. Berak emango digu, bere izango da gidaria, esan bezala 10 gutxi gora bera ordura arte egingo du saioa, aurkezpena, eta gero denok txataren bitartez izango duzue pixka galderak egiteko aukera, eta ingurune horretan galderak zuzenean eginez, bestela zaila egiten da inbeste jenderekin, baino bai espazio hori edo kontraste hori bideratu nahiko genduke berekin. Aurrera Raquel. Hale, eskerrik asko Josune. Eta, eskerrik asko guztioi, gaur saioagatik interesa adierazteagatik eta parte hartzeagatik. Josunek esan duen bezala, Hezkuntza eta Kirol Fakultateko irakaslea naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko Hezkuntza eta Kirol Fakultateko irakaslea, baina gaur saio honetan parte hartzen dut IKT honen izenean. IKT hon izan dalako izan dig proiektua martxan jarri duena ikastolen elkartearekin batera eta proiektu horren helburua dalako segurtasun digitala pixkanaka garatzea. Gaurko plana, denbora laburra dugu eta gai asko eskuartean, orduan zenbait kasutan agian oso gainetik azalduko ditut, baina ostean eukiko dugu galderen tartetxoa eta zalantza guztiak argitzen saiatuko gara. Lehendabizi egingo duguna da repaso bat, zein dan adin txikikoen errealitate digitala. Eta horretarako izango dugun oinarria izango da ikerketek esaten dutena, bai Europa mailakoak edo gure inguru mailan egiten direnak, baina baita ikastolen elkarteko zenbait ikastolatan pasaden galdetegi batetik jaso ditugun erantzunak. Galdetegi horretan parte hartute batxilergoko ikasleek, eta gure asmoa izan da ez hitz egitea bakarrik ikerketek diotenari buruz, batzutan gelditzen zaigula oso urruti, baizik eta gure gertuko gaztei buruz, eta zuen seme alabei buruz. Gero beste repasotxo bat egingo dugu interneten arriskoi buruz, 14-18 urte bitarteko gazteek, zenolako egoera gatazkatsuak bizi ohi dituzten, eta horretarako gainera hartuko ditugu galdetegi horietan kontatu dizkiguten egoera batzuk hartuko ditugu, izan dik proiektua aurkeztuko da, labur-labur, askar-askar, eta amaitzeko errealitate eta egoera horien aurrean zuek famili bezala, guraso bezala, zer egin dezakezuen, pixkat hitz egitea familiaren ardurari buruz eta egin beharrari buruz. Hasi aurretik beti gustatzen zait, bi argazki hauekin edo konparaketa honekin hastea. Zergatik, garrantzitsua da ulertzea gaur egun dugun bizitza edo testuinguru digital hau oso urte gutxitan garatu dela. Teknologiaren garapena izugarri azkarra izan da, eta horren adibide da, lehenengo irudian daukagula lehenengo erabilera orokorreko ordenagailua, eta ez da bakarrik panel hoietako bat, baizik eta gela osoa zen, eta aldiz, bigarren argazkian agertzen dena da, mundu guztia gaur egun bere praketako poltsikoan daraman ordenagailu bat. Mugikorra deitzen diogu, baina ez dugu ahaztu behar mugikorrek duten potentzia eta gaitasuna dela ordenagailu batena beretsua, bai. Guzti horrek zer ekarri digu? Internet, teknologia digitala eta internet, gure egunerokotasunaren parte dala.
eta erabiltzen dugula edozertarako, lanerako, ikasteko, baina baita gure harremanak aurrera eramateko, erosteko, aisialdirako, bai, dago presente gure bizitzako ia momentu guztietan. Kenduta, bueno, lo egiteko oraindik ustet ezetz, baina agian laizter. Gure adin txikikoek, gure adin txikikoak horren parte dira, testu inguru digital horren parte dira, eta hor ikusten duzuen bezala, datuek diote 10 eta 15 urte bitartean Euskal Autonomia Erkidegoan, 186 dagoeneko interneten ohiko erabiltzailea dela, eta 173ak dagoeneko mugikor propioa duela. Egia da, gaurko adina pixkat helduagoa, gaurko adin tartea dela 14-18, baina nahi nuen honekin hasi zuek ulertzeko txiki-txikitatik hasten diala, ja 10 urtekin internet euren bizitzaren parte dela, eta oso ohikoa dela lehengo mugikorra, eta mugikorra esaten dudanean da smartphone bat, bere aukera eta konexio guztiekin 12 urtekin lortzea. Ehunekoa joaten da goraka, adinean gora egin ahala, ehunekoak gora egiten du. Eta 14-16 urte bitartean 180-tik gorakoa da, eta ja 16-tik gora 100-tik oso gertu dago, eta testu inguruaren arabera edo gelanaren arabera da 100. Kasu honetan, galdetegian, galdetu diegu, ea zein den gehien erabiltzen duten tresna. Euren egunerokotasunean, tresna digitalek duten protagonismoa. Eta esan digutena da, protagonista nagusia inolako zalantzari gabe dela mugikorra. 181ak esan digu egunerokotasunean gehien erabiltzen duen tresna dela mugikorra, ostean ordenagailua, baina ikusten duzuenez ehunekoa asko jaisten da, eta tableta gelditzen da oso urruti. 101,5 esan digut tableta dela gehien erabiltzen duena. Hau kuriosoa da, kontuan hartuta ordenagailua dela ikasteko erabiltzen duten tresna, eta gure gazten egunaren zati handi bat ikastea da. Gelan daudelako, eskolan daudelako, edo etxerako lanak egiten daudelako. Orduan, hori kontuan hartu behar da ikusteko mugikorrak duen protagonismoa. Galdetu diegu ere zein den euren erabileraren bataz bestekoa. Egunero zenbat ordu pasatzen dira internetera konektatuta. Hemen galdetu diegu, o eskatu diegu kalkulo hori egiteko eskolako orduak edo eskolako lanak kentzea. Bakarrik euren erabilera pertsonalerako egiten duten, erabilera pertsonalerako tartetxoa kalkulatzeko. Bataz bestekoa izan da 3,4 ordu egunero. Egunero dedikatzen dizkiotela 3,4 ordu interneteri, o internetera konektatzera, eta kuriosa dana da, bataz besteko hori ateratzen dela oso tarte zabal batean. Hau da, daude ikasle batzuk esaten dutela egunean ordu bete dedikatzen diotela interneti, eskolako lanak kenduta, baina badaude beste batzuk esaten dutela 12 ordu pasatzen dituztela konektatuta. Horri eskolako lanak kenduta, niri kontuak ez zaizkit ateatzen. Baina, nire ustez, azpimarratu beharreko datua da, bataz besteko hori ateratzen dela tarte oso zabal batetik.
Zertarako konektatzen dira internetera edo zertan pasatzen dituzte 3,4 ordu horiek. Batez ere aisialdi ekintzetan, musika entzun, bideoak ikusi, seriak ikusi, eta gero baita sare sozialetan, bai sare sozialak ikusten eta bai sare sozialetan edukiak partekatzen, eta berdinen arteko komunikazioan, euren berdinen artean komunikatzen. Sare sozialei dagokionez, batxilergoko ikasleen artean, esan digute, 87% erabiltzailea dela, sare sozialak erabiltzen dituela, eta hor dituzue gehien aipatzen dituztenak. Noski protagonista nagusiena da WhatsApp, 100% esaten du erabiltzen duela, oso gertu daukagu Instagram, gero YouTube, Snapchat, Twitter eta Bizko. Hau dira batxilergoko ikasleek gehien erabiltzen dutena. Baina DBH-koen kasuan ere, gutxi gora bera, joera nahiko antzekoa da. Joera errepikatzen da, eta jungo naiz banan-banan. WhatsApparen kasuan, bai 14 urtekoek eta bai 18 urtekoek erabiltzen dute berdinen arteko komunikaziorako. Eta azpimarratzekoa da taldeak. Komunikazioa egiten dute noski individuala, banakakoa, baino talde asko ere izaten dituzte. Komunikazio hori askotan taldeetan ematen da. Eta talde horietan, egia da neurri edo maila handi batean lagunak edo ezagunak direla, baina ez du zertan. Talde horietako batzuetan ez ezagunak ere egoten dira. Lagunen lagunak eta jende berria ezagutzeko modu bat ere badelako. Gero daukagu Instagram, eta hau ere errepikatzen da txikienen kasuan eta nagusien kasuan. Instagram da sare sozial oso bisual bat, eta hor egiten dena da, batez ere, jendeak jarraitu, jendeak publikatzen dituen argazkiak eta bideoak ikusi, eta gustatzen bazaigu like eman, me gusta eman. Zer egiten dute? Joera hori kopiatu eta beraiek ere edukia partekatu. Zertarako gero like horiek bueltan jasotzeko. Azpimarratzen dut like horiek bueltan jasotzearena, ze ulertu behar dugu, gure gazteentzat like kopurua dela berdinen artean duten onarpen maila. Horrela ulertzen dute. Gero eta like gehiago jaso, sentitzen dute euren berdinen artean onartuagoak direla. Eta horregatik bilatzen dute laika eta behar dute laika. YouTube ere bi tarte horietan errepikatzen da, eta zertarako erabiltzen dute YouTube? Batez ere YouTuber ezagunak jarraitzeko, YouTuber horien edukia ikusteko, eta azkenean YouTuber horiek bilakatzen dira gure gazten eredu. YouTuber horien kasuan edukiak oso anitzak dira, eta egia da ezberdintasuna dagoela neska eta mutilen artean. Konsumitzen duten edukia oso ezberdina izaten dela, eta askotan mutilen kasuan YouTuber gehienak diala jolasekin lotura dutenak, eta nesken kasuan asko moda, pelukeria, makillaje eta antzekoak. YouTubeari da pixkat, pixkanaka gainditzen ari ginen estereotipoiek berriro indartzen. Gero hor daukazuen mamu hori da Snapchat, hau egia da indarra handia izan zuela garai batean, eta gero pixkanaka galdu du, eta asko aldatzen da taldearen arabera. Talde batzuetan asko erabiltzen dute, erabaki dutelako hori izatea
euren komunikabidea, eta beste batzuetan ez du inork erabiltzen. Bai? Zer da Snapchat? Snapchat egiten du pixkat, WhatsApp eta Instagramen arteko nahasketa bat. Alde batetik daukagu komunikaziorako chat bat, WhatsApp bezala, baina beste alde batetik gure edukiare partekatu dezakegu bestekin. Gero, maila txikiago batean ere Twitter eta Bizko aipatu dira. Twitterren batez ere berriak jarraitzen dituzte, oso dinamikoa da Twitter, oso azkarra, eta kasu honetan gazten aldetik egoten den erabilera Twitterri lotuta izaten da asko telebistari edo seriei lotuta. Jendeak partekatzen duelako Twitter bidez telebistako saioei buruzko edo seriei buruzko iritziak. Eta azkena, Bizko, izan da, nahiko berria da, eta honen helburua izan da pixkat Instagramaren helburu bera, estetikari eta irudiari garrantzia ematea, baina kasu honetan laikik gabe. Laikak desagertzen dira, estetikari garrantzia emateko eta ez izatea bakarrik partekatzea laika lortzearen trukean. Azken bi hauek, bai Twitter eta bai Bizko, 14 urte dituztenen artean ez dira oso ezagunak agian baina ez oso erabiliak. Aldiz aurreko lau, bai WhatsApp, Instagram, YouTube eta Snapchat ezagutzen eta erabiltzen dituzte. Hoie dira gehien erabiltzen dituztenak, baina ez dira bakarrak. Gero aparte daukagu TikTok, Pinterest, Twitch, 21 Buttons, Facebook, Telegram, Spotify, eta galdetzen badiezue beste zerrenda luze bat. TikToken kasuan, adibidez, 14 urtekoen artean oso erabilia da. Baina gero adinean gora egin ahala, erabilera hori jeisten da. TikTok bilakatu da, batez ere oso gaztetxoen sare sozial bat. Eta oso gaztetxo esaten dudanean da, 10, 14 o 15 urte bitartekoen sare sozial bat bezala ulertzen da. Eta galdetzen baduzu, 11-12 urteko batentzat bere sare sozial gustokoena da TikTok, baina ja 16 urteko bati galdetzen badiozu oso gutxi erabiltzen dute. Aurrera, galdetu diegu ere, nolakoa den euren profila. Sare sozial horietan daukaten profila, euren erabiltzailea nolakoa den, publikoa edo pribatua. Eta gehienek, 85 baino gehiagok, esan digu, pribatua dela. Hala ere, pribatua da, baina batazbestekoa, jarraitzaile kopuruaren batazbestekoa da 765. Hau da, kontua pribatua dute, zuk ikusi nahi baduzu pertsona horren edo erabiltzaile horren edukia publikatzen dituen argazkiak eta bideoak ikusi nahi badituzu, baimena eskatu behar diozu eta berak baimendu behar zaitu bere edukia ikusi ahal izateko. Hori da kontua pribatua aukitzea. Edonor ez izatea zure jarraitzaile, baizik eta zuk baimendu behar duzula. Pribatua da, baina aldi berean ni jarriko nuke pribatu hori, ez dakit, komatxoen artean. Esan dizuedan bezala, jarraitzaile kopuruaren batazbestekoa da 765. Hau juten da urtez urtez. 14 urterekin agian batazbestekoa ez da inaltua, baina erraz 14 urterekin 400 inguru egon daiteke 14 urtekoen batazbestekoa. Hor ere jarri dizuet, parentesi artean, tartea. Adibidez, egon da neska batek esan digu
dituela 17 jarraitzaile, bai? Baino, dau besteren bat esan diguna dituela 2600. Bai? Kontuan hartzeko, bataz besteko hori ere, hor dagoen tartea oso zabala dela. Vale? Horrez gain, galdetu diogo ere, zerbait publikatzen dutenean, zenbat like jasotzen dituzten bueltan. Bai? Eta likeen bataz bestekoa dia 200 ia 300. Bai? 700 da piku jarraitzailetik, erdiak edo ematen die like. Tarteare garrantzitsua da, ze adibidez 17 jarraitzaile dituela esan digunak, esan digu 17 like jasotzen dituela. 17 horiek bere lagun honenak izango dira eta 17ek ematen diote like beti, baina daude beste batzuk zerbait argitaratzen dutenean 1000 like baino gehiago jasotzen dutela. Laikak zergatik, laik kopurua zergatik galdetu dugu, eurentzat oso garrantzitsua dalako. Jarraitzen duten jendea, noski lagunak eta ezagunak, baino Instagramer edo YouTuber famatuek eukitzen dituzte bai jarraitzaile kopuru oso altua eta bai jasotzen jarraitzaile kopuru altu batekin, like kopurua ere altua da. Gaur egun, YouTuber eta Instagramer horiek dira gure gazten eredu. Eta Instagramer batek, eurentzat eredua dana, Instagramer horrek lortzen baditu edo zein argazkitan 2000 like, hori izango da gure gazten helburuetako bat. Horretara iristea. 2000 like jasotzeko behar dituzu jarraitzaile pila bat. Orduan egiten dutena, naiz eta pribatu auki, jasotzen dituzten ia gonbidapen edo eskaera guztiak onartu. Zergatik, gero eta jarraitzaile gehiago gure laika jasotzeko aukerak handiagoa direlako. Hemen azpimarratzea zuek ulertzeko ze garrantzitsua den, eta guk aurten lanketa, segurtasun digitalari buruzko lanketa egin dugu LH-ko 5. eta 6. maila. 11-12 urteko umeekin. Galdetzen diegunean laikengatik, umearen esperientziaren arabera, garrantzi gehiago edo gutxiago ematen dio, baino 5. eta 6. mailan batzuk oso argi dute. Laikak nahi dituztela, eta ez dutela onartuko like gutxi dituen argazki bat euren profilean egotea. Eta egunean zehar ez badituzte eurentzat onargarria den like kopuru bat lortzen, gauean argazki hori euren profiletik ezabatzen dute. Ikusten dutelako hori dela euren irudia edo ospea zaintzeko modua. Jolasetara pasatuko gara, sare sozialekin batera, gure gazten aisialdiaren beste protagonista handietako bat dalako, eta kasu honetan, galdetegian, egia da, bakarrik 28%ak esan digula online jolasetara aritzeko ohitura duela. Baina hemen gustatuko litzaiake azpimarratzea, galdetegian jaso ditugun erantzunen 70% izan diala nesken erantzunak. Eta batez ere, neskak ere badaude, online jolasetan, baino gehiengoa mutila dira. Eta nire ustez horregatik atea zaigu 100% txikiago bat. Jolas horietan, erantzun dutenen artean, batez ere azpimarratzen da, ia guztiek aipatzen duten jolasa da FIFA.
futbol jolasa. Hau da, futbola telebistan, futbola kalean eta futbola bideo jokoetan ere. Horrez gain, beste bi asko aipatzen dituztena, eta da Fortnite eta GTA. Vale? Fortniteen, ez dizuet esan, baina FIFAren kasuan gutxieneko adin gomendatua dira 3 urte. Vale? Ze berez eduki aldetik ez dauka holan ezer berezirik. Egia da, azken FIFArekin, polemika pixkatxo bat egon dela. Batez ere grafikoetan, eta, inkluso, eske hori horrela da, jokalarien jantzietan eta dagoen apostu etxen propaganda. Eta, pixkat hortik etorri da polemika. Fortnite eta GTA, bueltatzen gara bi hauetara. Bien kasuan helburua da, indarkeria, hiltzea. Eta Fortniteen kasuan, gutxieneko adin gomendatua dira 12 urte, odola ez dagoelako, indarkeria izkina guztietatik, baino ez da odolik ikusten, eta horrekin lortu dute gutxieneko gomendatutako adin hori jeistea, eta GTAren kasuan, jada indarkeria eta mota guztietako edukiak, eta gutxieneko gomendatutako adinadia 18 urte. Hau da, 12 eta 18 urteko gaztei buruz ari garenean, berez gomendatuta ez dagoen jolasetako bat agertzen da jolas nagusi bezala. Horrez gain, pixkate zue jakiteko, errealitate hori pixka gehiago ezagutzeko, aipatu dituzten beste batzuk. Call of Duty, Minecraft, Animal Crossing, Sims, azken bi hauek, batez ere nesken, online jolasetara jolasten duten neskek aipatu dituzte. Así que hemen ere ikusten duzuela generoak erabilera ohiturak edo edukiak markatzen dituela. Egoera horretan, errealitate horretan badaude, egia da, badaudela abantaila eta aukera ugari, eta behar dutela, teknologia euren bizitzaren parte dela, eta gauza on askotarako, baino tarteka ematen dira ere arriskuak edo egoera gatazkatsuak. Gehien errepikatzen direnak, edo gehien ohikoenak adintarte honetan, dira alde batetik groomina, bestetik sextinga, ziberjasarpena, eduki ez egokiak, gehiegizko erabilera, eta azkenik apustuak eta ludopatia. Azken garaian, pilpilan egon den gaia. Groomina zer dan? Hitz tekniko horrekin, agian askok ez dakizue zer den. Groomina da helduen jasarpen sexuala. Gezurren bitartez, adin txikiko baten konfiantza eskuratzea, gero material intimoa eskatzeko helburuarekin. Guk 16 urteko gazte batekin hitz egiterakoan, esaten badiogu 16 urte ditugula, neska, nire kasuan, agian esango nioke mutil bat naizela, bere interes berdinak ditu dela, pixkanaka galdetzen diot berari, ze jolas gustatzen zaizkion, eta gero nik esaten diot, berdina gustatzen zaizkidala. Eta horrela, pixkanaka bere konfiantza bere ganatuko dut, eta konfiantza dudanean, gauzak eskatzen hasiko naiz, lagun modura. Ze gauza, adibidez, mezuak, edo argazkiak, bideoak, eta gainera, behin material hori lortuta, erabiliko dut material gehiago lortzeko. Nik esaten badiot, aizu, gogoratzen zara bidali zen idala argazki bat kamisetari gabe?
ez badiazu orain beste bat bidaltzen, zure klaseko guztiei bidaliko diet, edo publikatuko dute Instagramen, edo, bai? Eta kasu askotan gainera ez da bakarrik materiala, saiatzen dira ere hitzordu fisikoak eukitzen. Kasu honetan, gromina, bai? Izen horrekin pentsatu ezakegu oso urruti dagoen arrisku badala. Ez gertu dugu eta uste duguna baino errazagoa da. Zergatik gure gaztek egunero dute kontaktua ez ezagunekin. Ez ezaguna izateagatik ez du zertan pertsona txar bat izan. Ez ezagun pertsona ez ezagun bat izan daiteke ere hemendik hilabeteran ere lagun honena. Baina kontaktua badute eta kontaktu horretan zezagun horren asmoa ona ez izatea aukera ere badugu. Adibidez, eta hor dituzuen esaldi horiek dira galdetegitik zuzenean ateratakoak. Galdetu diegu ea zenolako egoera gatazkatsu edo arriskutsu bizi izan dituzten eta batek esaten digu ez ezagunek hitz egitea. Edo beste batek esaten digu lehen profila publikoa nuenez edonor jarraitzen ninduen eta ez ezagunen mezuak jasotzen nituen. Batzuetan mezu soilak eta beste batzuetan argazki sexualak. Hori nola gertatzen da? Gertatu daiteke Fortniten. Ze Fortnite da online jolas bat gaudela beste jokalarekin batera. Gertatu daiteke Instagram bidez. Gertatu daiteke WhatsAppen. Eta WhatsAppean izan daiteke zure telefonoa lortu dutelako ez dakit nola, edo baten batez sartu duelako zenbaki bat alazar eta behitu posurea izan da. Eta gonbidapenak eta mezua jasotzen dituzte. Normalean, esaten digute ez dituztela erantzuten. Eta inkluso erabiltzaile horiek blokeatzen dituztela. Baina, aukera hortxe dago. Eta hemen azpimarratzekoa da batez ere babes gutxien dutenak, edo ahulenak direnak, olako egoeretan erortzeko aukera handiagoa dutela. Zergatik, ze baldin bagara, 16 urteko gazte bat, eta gelan bullyinga jasaten badugu, baina gero etxera joaten garenean, baldin badaukagu Instagramen lagun bat esaten diguna, ez egiteko kaso klasekoei oso jatorra naizela eta oso guapa naizela, pertsona hori oso egun gutxitan nire laguna izango da eta ez bakarri laguna, lagun honena. Gero daukagu sextinga eta sextorsiona. Eta sextinga da material intimoa partekatzea. Modu, guk onartzen dugu hori partekatzea. Hau da ohiko praktika bat. 14 urte bitartean ohiko praktika bat. Zergatik, ze daude, garai batean daudela euren sexualitatea deskubritzen eta, harreman intimoen hasiera. Guzti hori, gainera, ematen da mugikor bat eskuan dutela. Eta orduan, material intimoa sortzen da. Batzutan, inkluso pentsatu gabe. Sortzeaz gain, egiten dutena da partekatu. Normalean, bikotearekin edo harremana dutenekin. Hori berez, ez da arriskutsua edo, baina arriskua dator gero. Noiz, behin partekatzen dugunean, kontrola galtzen dugunean, eta beste pertsonak erabakitzen badu material hori erabiltzea guri mina egiteko. Gure irudiaren kontra egiteko. Hau ere oso ohikoa da, eta hortxe dituzue galdetegian jaso ditugun esaldi batzuk. Nire argazki bat partekatzea beste pertsona batekin. Norbaitek bere argazki hartu zuen eta 3. pertsona bati bidali zion.
nire argazki intimok partekatzea. Nire irudiak bidaltzea. Hau da, momentu jakin batean konfiantza egiten duten zerbait, bilakatzen da euren kontrako arrisku batean. Ziberjasarpena. Eta ziberjasarpenak gaur egun forma ugari ditu. Egunetik egunera gero eta gehiago. Izan daiteke irainak, etengabeko irainak, sare sozialetatik, WhatsAppeko taldetatik, baina izan daiteke ere norbaiti buruzko gezurrak edo identitatea lapurtzea eta norberaren izenean gauzak argitaratzea, edo taldeetatik botatzea, lagun eskaerak ez onartzea, eta hori gainera etengabe gertatzen den zerbait da. Orain arte jasarpena gertatzen zenean eremu jakin batera mugatzen zen, gelara edo gelaz kanpoko ekintzetara, baina gaur egun baliabide digitalekin hori gertatzen da 24 orduz. 7 egun astean, ez dago atsedenik. Hor ere adibide batzuk ditugu, gure ikasleek jarritakoak. Lagun batzuk nire pasaitza sekiten eta nire kontura sartu ziren, bertan ezagutzen ez nuen jendeari idazten hasi ziren. Ezer egin gabe, irainez betetako mezuak jaso izan ditut. Insultoak jaso ditut. Eta hori da, haue dira, gure inguruko gaztek kontatutakoak. Gero ditugu eduki ezegokiak, Egia da, 14-18 urte bitartean barneratuta dutela, interneten daudenean edozein eduki jaso dezaketela, baina, gogoratu beharrekoa ere eta landu beharrekoa. Eduki ezegokiak ez da bakarrik pornografia. Ohitura handia dugu pentsatzeko gure gaztentzako eduki ezegoki bakarra dela 3x duena, ez? Hori baino gehiago da, izan daiteke, ez dakit, bulimiaren aldeko webgune bat, edo, arrasakeri mezu bat jasotzen dena WhatsApp talde batean, edo zer gauza, euren osasunarentzat kaltegarria izan daiteken edozer. Eta hori gainera, izan daiteke bilaketa baten ostean aurkitzen duguna, baina baita bilatu gabe, guk nahi gabe jasotzen duguna, beste bide batzuetatik. Gehiegizko erabilera. Eta hemen bai azpimarratu behar da, garrantzitsuena ez dela ordu kopurua. Askotan gurasoen helburuetako bada orduak mugatzea edo ordu kopurua kontrolatzea. Garrantzitsuana da ordu horietan, konektatuta dauden ordu horietan daukaten jarrera. Eta ez hori bakarri da, konektatuta ez daudenean daukaten jarrera. Eta konektatuta egoteagatik, ea bestelako ohitura batzuk edo bestelako ekintza batzuk aldatzen dituzten. Jarrera da, behatu behar duguna eta benetan horri erreparatu behar diogu. Eta zuek pixkat kokatzeko, galdetu diegu, ea uste duten behar baino denbora gehiago eskaintzen dioten interneti. Eta 81% esan digu baietz, uste duela, behar baino denbora gehiago eskaintzen diola. Onartzen dute, asko erabiltzen dutela, gehiegi erabiltzen dutela. Horrekin batera, galdetu diegu, ea noizbait saiatu diren denbora hori murrizten. Konstientea dira, asko erabiltzen dutela, gehiegi erabiltzen dutela, ea saiatu diren hori murrizten. Eta 79%ak esan digu baietz. Saiatu direla, baina gehienek esan digute ez dutela lortu edo bakarrik egun batzutan lortzen dutela. Saiatzen dira, baina ez dute lortzen, engantxatuta daude. 19%ak esan digu ere, mugikorrik gabe dagoenean,
mugikorra ez duenean gainean, deseroso sentitzen dala, bai? Eta hor dago jarrera bat. Eta 43%ak esan digu etengabe edo askotan begiratzen duela mugikorra. Bai, ez bakarrik notifikazioak dituenean, baizik eta etengabe, berdin dala, notifikazioak euki edo ez, etengabe begiratzen duela. Bai? Eta hor ditugu ja pista batzuk esateko egiten duten erabilera gehiegizkoa izan daitekela. Eta azkena, apustuak eta ludopatia. Bai? Hemen ez dugu askorik sakonduko, eskatzen du lanketa berezi bat, bai, eta oso alderdi psikologikotik, baino ja 15-16 urterekin hasten dira olako apustu online, apustu jokoetan sartzen, bai. Gainera daukaten aukera da zabala edo zabalegia, bai, eta gainera azken garaian daukaten publizitate boomak ez duela laguntzen, bai. Izan daiteke pokerra, izan daiteke ruleta, izan daiteke bingoa, izan aldira kirol apostuak, bale? Gaina gure testu inguruan oso onartuta daudenak. Baina horiek ere kontuz ze apustuak dira, bale? Oso eskuragarri daude, oso. Lehen leku fisiko jakin batzuetara mugatzen zen, sartzeko 18 urte baino gehiago izan behar zenitu, baina gaur egun mugikorrean dugu eta oso eskuragarri. Zuek jakiteko, hau ez dela, zehose gizartean aipatzen dana eta landu behar dana. Galdetegian, galdetu diegunean ea online jolasteko ohitura duten edo ez, baiezkoa jaso dugunean esan diegu, eta zertara jolasten duzu, ez? Eta jarri diegu Fortnite, FIFA, zerrendatxo bat, eta gero gainera aukera eman diegu beste batzuk ere aipatzeko. Eta erantzun horietan pokerra agertzen da, ruleta agertzen da, orduan ez da, guretik oso urrun dagoena, eta kontuan izan beharreko zerbait da. Honekin batera, eta ez dira arriskuak, bere horretan, baina erabilera arduratsua sustatzerakoan kontuan izan behar ditugun alderdi batzuk daude, erabilera arduratsu hori sustatzeko. Alde batetik, kontuan izan behar dugu kontsumitzaileak direla, eta kontsumitzailea garela, eta gainera etengabe. Telebista ikusten ari garenean abisatzen gaituzte, publizitatera goaz, edo hau anuntzioa da. Interneten aldiz hori ez da beti gertatzen. Agian gaude youtuber baten bideo labur bat ikusten, edo instagramer batek jarri digun argazkia ikusten, eta hor publizitatea dago. Ez digute abisatzen, baina hor badago. Gero pribatutasuna, hitz egin behar dugu pribatutasunari buruz, definitu behar dugu zer den pribatutasuna. Eta pribatutasuna ez da bakarrik ez esatea Facebooken nun bizi garen. Edo Instagramen ez esatea, ez dakit, nun ikasten dugun. Hori baino gehiago da. Pribatutasuna da, ze baimen ematen dizkiogun aplikazioei. Ze argazki argitaratzen ditugun. Argazki horietan ze nolako informazioa ematen dugun. Agian ez dugu jartzen nun bizi garen idatziz, baino gaude argitaratzen etengabe selfieak gure balkoitik. Eta hor informazio asko ematen dugu. Zeintzu diren gure interesak. Ez da berdina, ni jarraitzen baditut, ez dakit, animalien aldeko elkarteak edo toreroak. Gauza ezberdina esaten duten niri buruz, eta hori ere, gustuak eta interesak, norberak erabakiko du, baina pribatutasunaren parte bat izan daiteke. Lehen aipatu dugu, liken garrantzia. Polita da, like bat jasotzea, mundu guztiari gustatzen zaiolako,
gustatzea, baina ze puntutaraino, ez? Ea baldintzatzen duen gure izaera edo gure bizitza. Eta ea, laikek duten garrantzi horrek eramaten gaituen bizitza zoriontsua bilatzera. Ze hartzen baduzue sare sozial bat, hor mundu guztia zoriontsua da, eta estupendo dago, eta opor zoragarriak ditu beti. Orduan, horri buruz ere, hitz egin behar dugu benetan ulertzeko hori ez dela bizitza. Gero ere, aipatu dugu estereotipoak edo eredu irrealak. Jarraitzen dituzten youtuberrak, jarraitzen dituzten instagramerrak, zenolako estereotipoak markatzen dituzten eta zenolako eredu izaten ari diren gure gazteentzat. Eta gero bestetik kontrola. Gero eta kontrolatuago gaude, eta hau ez da mugatzen bikotera. Ja kontrola da lagunena, familiena, eske konektatu zinen atzo ez dakize ordutan, irakurri duzu baino ez duzu erantzun, eta horrekin batera haserreak, eta hori ere ze puntutaraino, gaude behartuta, agian irakurri duzu baino ez duzu gogorik erantzuteko edo ezin duzu, agian bilera batean zaudelako, eta irakurri berreojo baina ezin da, ez? Eta, guzti honekin martxan jarri dugu izandik proiektua, Piloto txiki bat egin genuen, oindala 2 ikasturte, eta ikasturte honetan ja martxan jarri dugu bere osotasunean. Proiektu horretan parte hartu dute, lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailako ikasleak, hoiekin lanketa bat egin dugu, hitz egin dugu erabilera ohiturei buruz, irudi pertsonalaren babesa, zaintza, errespetua, laikak, ezezagunak, Ikasleekin egon ostean, irakasleekin ere egoten gara, eduki guzti horiek sakontzeko, ostean gurasoekin egoten gara, proiektua bera aurkezteko eta landutakoa ondo azaltzeko, eta azkenean etxean ere mezu berdinak bidaltzeko aukera eskaintzeko, eta azkenik topaketa bat egiten dugu proiektuan zehar parte hartu duten ikastola ezberdinetako ikasleekin. Aurten asko izan dira parte hartu duten ikastolak, eta feedbacka edo iritzia positiboa izan da, gu ere oso pozik gaude, uste dugu benetan iristen garela, umengana, eta behintzat tarte txiki batean hausnartzen dutela ze garrantzitsua den online gaudenean ere kritikoak izatea, ze garrantzitsua den. Gure erronka zein dan datorren ikasturteari begira, alde batetik, ez dakit, etorriko zaigun eskolari aurre egitea, eta bestetik proiektu honi jarraipena ematea. Gure helburua edo gure erronka da formatu berri bat diseinatzea, DBH-ko eta batxilergoko ikaslengana iristeko. Ez da berdina lehen hezkuntza edo DBH-ko gazteak, ez? Formatu berri horrekin, esandakoa nahi dugu eurengana iritsi, eta batez ere gaitasun kritikoa indartu. Gure asmoa ez da esatea, hau ez duzu egin behar, hau ez duzu egin behar, hau ez duzu egin behar, baizik eta egiten dutenari buruz pentsatzea eta pixkanaka ardura hori indartzea eta erabilera seguruago bat pixkanaka garatzea. Guzti honetan, zuen kasuan, familia bezala, egia da, gaur ari gara 14 eta alde handia dagoela, ez? 14ko ume batetik 18ko ia heldu baten artean alde handia dago, baina familia bezala ezin zarete eskutatu. Badakit ez dela erreza, testu inguru digitala oso azkar aldatzen dela, eta batzuentzat agian oso urruti gelditzen dela, baina gure seme alaben errealitatea da.
eta gerturatu behar gara eta saiatu behar gara hori ezagutzen eta ulertzen aldugun neurrian. Kasu askotan interesa erakusten badugu zenbait gauza kontatzeko prest daude. Txikitatik hasten bagara hobeto, ze gehiago kontatuko digute, baina nagusiagoak izan arren ere kontatzeko prest daude. Konversazio horietan, elkarrizketa horietan, erabilerari buruz, eta egiten dutenari buruz, euren errealitateari buruz, aprobetxatu behar dugu, eta elkarrekin hausnartu, daukagun informazioa eskaini, gogoeta kritikoa sustatu, eta batez ere ikustea gertu gaudela eta konfiantza izan dezaketela gurekin, eta zerbait gatazkatsua edo arriskutsua gertatzen zaienean guregana etortzeko aukera dutela eta laguntzeko prest gaudela. Beldurra nagusitzen da gurasoen artean, zergatik lehen esan dudan bezala, oso azkar doalako mundu digitala eta asko galduta sentitzen gara, ez? Baina nik bai gustatzen zait zuei gogoratzea, arrisku horien aurrean esaretela teknikoki adituak izan behar. Ikusi ditugun, zerrendatu ditugun arrisku horien atzean dagoena da pertsonen malizia, pertsonen asmo txarra, eta ez da alderdi teknikoa. Noski, alderdi teknikoa ezagutzen badugu, agian hobeto ulertuko dugu dena, baina benetan atzean dagoena da pertsona baten asmo txarra eta hori heldu bezala ezagutzen dugu esperientzia dugulako. Eta, arauak ezartzea. Adina gora egin ahala gero eta zailagoa da, baina arauak beste arlo guztietan jartzen ditugun bezala, etxera bueltatzeko ordua edo bazkaltzeko ohiturak, alor digitalean ere arauak ezarri behar dira, bizikidetza bat bermatzeko. Eta arauak ezartzen ditugunean ez mugatu denborara. Arauak ezarri behar dira edukiei buruz, komunikazioa, digitalki komunikatzen direnean zenolako balioak kontuan hartu behar dituzten, zenolako jarrerak onartu eta onartuko ez direnak, bai etxean eta bai online daudenean. Eta hori guztia zergatik, naiz eta gerotan nagusiagoak izan behar gaituztelako, erreferente heldu bat behar dute, eta gaitasun kritiko hori eta begirada kritiko hori duen pertsona bat ondoan behar dutelako, eta ere gogoratu behar dugu euren online ekintzen erantzule garela. Oraindik adin txikikoak dira, naiz eta ja 16 urtekin kriston altura auki eta ez dute ematen, baina adin txikikoak dira eta online egiten dituzten ekintzen erantzule gara, erantzule legalak kasu askotan, pixkat okertzen denean. Honekin amaitu dut, ustet luzatu naizela, baina, datu asko genitun, eta gaina gertukoak, eta ez nuen ezer bidean utzi nahi. Takit, Josunen, galderak dituzten. Hemen, zaigina, pixkat, galderaren bat egon daia, tartean, hitz egiten ari zinela, eta komentatu dugu ja bukatutakoan hasiko gendula tartea, orduan, Ester animatu dan bezala, besteok ere egin itzazu zuen galderak, eta saiatuko da Raquel, luzatzen badeure pixkat, berdin du. Ordan zuen kontraste hau eta galderak egitea gustatzen zaigu, pixkat animatzeko. Hori da, apustuak gai hori aipatu dezunean, ez dakit gai horrekin lotuta edo orokorrean ari da, nola erabili adikziorik ez sortzeko. Ez dakit nola erabili interneta edo jokua konkretuan, bi hor zalantza sortu zait, baina gomendio batzuk eman ditzakezu mesedez? Bale, interneti buruz ari garenean,
saiatu behar gara batez ere bestelako ekintzak sustatzen. Internet erabili behar dute, konektatu behar dira, baina batez ere gogoratu behar diegu beste ekintza batzuk ere daudela eta horietara animatu behar ditugu. Ja, ari bagara apostuei buruz hitz egiten, pixkat komplikatuagoa da. Ze hori alderdi psikologikoa sartzen da tartean, eta izaera bera, badago jendea errezago erortzen dela adikzioetan beste batzuk baino. Adin txikikoen kasuan nire ustez da gertu egotea, eta pixkat ez dakit alarma seinaleren bat ikusten badugu, hitz egitea eta beharrezkoa bada, segun ze egoeretan harrapatzen dugun alarma seinale hori, profesionalengatna jotzea, lehen. Alarma seinaleak zeintzuk izan aldira, segun zer daukan instalatuta mugikorrean, ea erabiltzen duen bitartean, ez dakit, eskutuan ibiltzen dan, kontuz, ze agian dago, ez dakit, ligatzen, eta ez da txarra. Baina, pixkate, behaketa hori egin behar dugu, eta bilatu, apustuen atzean ere dirua dago, pixka kontrolatu, zenolako kudeak eta egiten du diruarena, kasu gehienetan txartel bat behar da jolasteko, apustuetan sartzeko txartelaren bidez. Guzti hori ikusten badugu aukera dagoela, edo alarma seinaleren bat, gauzatxo horiek kontrolatu eta ikusten badugu laguntza behar duela inolako zalantzari gabe eskatu. Beste galdera gehiago etorri dira, bate komentatzen du egoera konkretu bat, alabaren lagun bati sare batean argazkiak eskatu badizkiot eta elkarrezketak ez aproposak baditu, zer egin, gurasoi esan, irakasleari, arazoak sortu daitezke txibatoa izategatik? Hori izaten da betiko gai polemikoa, baina ikasleekin ere, lantzen dugunean gai hau, txibatoarena, gure kulturan ez dago ondo ikusita, txibatoarena egitea. Zaila da, niri oso zaila iruditzen zait, askotan jotzen da irakaslearengana, baina, klaro, gehienetan gauza horiek gertatzen dira eskolatik kanpo. Gurasoengana jotzen denean, bi erantzun posible daude, edo eskertzen dizute pila bat, abisatzeagatik eta horrela zehose egin dezaketelako, edo oso txarrera hartzen dute. Nik ez dakit zer egingo nuke, kasu horretan. Saiatuko nintzen, nire ustez, beste gurasoekin hitz egiten. Niri guraso bezala gustauko litzaidakelako abisu hori jasotzea. Gero, ez dago gure esku, ea zenolako garrantzia emango dioten etxe horretan eta ze lanketa egingo den. Baina behintzat abisu hori online daudenean gaude pixkat begiak tapatuta eta ez dakigu. Eta, beste batek esaten badigu agian favore handia egiten digu. Oso, beste galdera bat, esan duzu ordutegia bakarrik ez dela importantea, baina gauetan urrengo gunean jaiki behar badu, gauetan libre usteari zer iritzi diozu, 15 urteko alaba esatea. Ez. Egia da, hemen etxe bakoitza dela mundu bat, eta famili bakoitzak erabakitzen duela, baina nik beti defendatuko dut deskantsu orduak ezinbestekoak direla, eta faltzeko ordu bat baldin badaukagu, eta lotara juteko ordu bat baldin badaukagu, hori errespetatu behar dela. Eta orduan, eta kontatzen digute, eta ez bakarrik 16 urtekoek, 11 urtekoek ere kontatu digute, mugikorrarekin juten diala, ohera.
eta egiten dutela erdi lo daudela, eta gurasoak ja lo daudenean mugikorra hartu eta orduak pasatzen dituztela jolasten. Hurrengo egunean nola daude eskolan, hilda. Bai, orduan nik hor bai jarriko nuke muga. Bai, batez ere deskantsua kolokan dagoenean. Bai, agian, atzaldean, etxerako lanak egin dituztenean, libre, zuk ikusi zure aisialdi tartean nola pasatzen duzun, baina deskansatzeko ordua danean, nik hor muga jarriko nuke. Hor trampa dago esaten dizutela, baina mugikorra behar dut zen, nire alarma da. Bueno, oso merkea dira, eta funtzionatzen dute oraindik erloju normalak eta alarma daukatenak. Nik hor bai jarriko nuke, arauetako bat izango zen gauetan ze ordutan utzi behar den mugikorra. Eta beste galdera bat, azkena daukaguna, gailu desberdinek beraien burmuinetan izan dezakeen kalteren inguruan hitz egin dezakezu? Ez asko, ze hor ja neurologia sartzen da, medikuntza eta ez da nire arloa. Irakurri dut horri buruz, baino egia da denetarik irakurri dudala. Daude ikerketa batzuk euren helburua dela hori demostratzea eta beste batzuk guztiz kontrakoa. Nire ustez, goizegi da oraindik olako ondorioak ezagutzeko. Egia da, ez diala berriak gailu hauek, azken urtetan gure bizitzaren parte izan direla, baina ikusteko gauza batek burbuinean izan ditzaken eragina denbora asko behar da, eta ikerketa eta froga asko. Orduan, ez daramagu horren beste. Ez dakit, nire ikuspegitik, baina berriro esaten dut, ez naiz medikua, ez naiz neurologoa, eta ondorioz nire arloa ez denari buruz ezin dut asko hitz egin eta ez zait gustatzen hitz egiten. Ondo, Raquel, ez dakit galderaren bat gehiago, momentuz ez du inor gehiago ezer jarri, egin dituzte hainbat galdera, nik uste horrekin printzipioz erantzun da zeuden zalantzak, eta ja jende eskerrik asko eta agurtzen ari da, eskerrik asko guk ere guztioi, zuri Raquel, eta badakizue, saiatuko gera mundu honetan ezten eta gure seme-alabak hiritar digital arduratsu izaten. Eskerrik asko.